Hemen txezotzeia nuabako ideiak, bost gidoilari gaude, eta hemen txegotatzen jau, dianak eta ez dianak, egunero burrukan gauzak ateatzeko, eta gero alkainek garazi behiteko. Ideak ateatzeia, euskalo, igual komunian kaketien zaudela, garbere, eta mobilatu eta apuntatu jazu. Eta gero bazkaltzen zaudela igual, bazkaltzena asko atzetu zeizkigu. Eta hemen batzutan ateatzeia, beste batzutan ez, Joseenak etxetik zauzek hartzeu, bokadilua eta ideia batzuk, eta holaxe. Puta gume, nadator puta gume. Referentzi pilo bat, puta gumea adibidez, referentzia, txikitan dago komik guztiak eta indako azaina guztik dana juntatzen duzu, eta orduan holako gozak erotzen dira, ez? Agintzio, ekarriak etxuleta! Oain nagusi, oain! Imitazioetan da, eskatu, ez? Edo ezaguna dian arginan bezalako gozak bat. Bost, lau, hiru. Oidek eta! Ordubik eta bost, etortzea gutxu bera bera 12-tan. 12-tan Ana eta ni neskok etortzea eta makillajeko tarte hori eukitze deu. Eta gero, ordu batetik hiruak arte hola ensaio bat ite dut. Bai aktorentako, bai teknikoa, testua ikasi gabe baldin bakabe bai da momentua ondo aprobetxatzeko eta pixka zehazteko gauzak. Bazkaldu ondore, ja uniformea jazte deu, eta lauterritan jendea sartzea, eta lauterritan ja suposatzea hor grabatzen hasi barriala, eta 7:30, 8 laurden gutxi gehienez grabatze deu. Zelandeetan, hau zelantzuten dago. Beira gainea, duk ez durek esaten, lehen esun bizmen normalen iruetan dala dukatzen dela eta gaur zengo betor esaten fin-finik gara. Ordu biteretan. No haua! Aste egu. Saiatzekea aldan azkarren egiten. Orduan, bantxo bertan olaz, aztina bukatu, pelukinak gendu, eskerra joan hemen deun, joan gure salbatzaldia, eta berez beste pelukan bat jarri, erropa aldatu, korrika, ez da zuzenian, baina zuzenian baliz bezala. Gaurko una izatea oso berezi, ez, aste guztiote hau dana prepatzen, eta gidoiak eta ondo ikasten, eta hona etortzekea, ensaiatzen dugu bazkaldu, eta grabaketa, eta hain grabatzen haitu geha jontu beha, jabukatu dut, lasaia hona, euna ondo, oso ondo. Toma faltsuk eta bakizu, asko, tendia gulpiston paragetiteu. Buenos días, mi sargento. Buenos días, Flamarito.